Getxotar askok aspalditik amesten genuen, Getxotik Bilbora bizikletaz modu seguruan joateko aukerarekin. Erakundeen arteko lankidetza proiektu honen bidez, zaila ematen zuena errealitate bihurtu da. Eta horri esker gure inguruko udalerriak oraindik eta gehiago lotuak agertuko dira. Getxon jasangarritasun hori lortzeko jarduketa garrantzitsuak egin behar dira. Zeinaren bidez, lehentasuna emango zaie oinezkoei, bizikleta eta beste garraiobide ekologikoen alde, bai eta herritarrek gozatzeko aisiaguneen alde ere espazioak irabaziz. En Getxo contamos con una red de bidegorris que une varios puntos estratégicos de nuestro municipio. Así podemos desplazarnos desde el Polideportivo de Fadura, pasando por Romo Kulturetxea hasta llegar al Puerto Viejo, dando pedales y, sobre todo, de manera segura. A esto tenemos que sumar más kilómetros de bidegorris que vamos a lograr con la semipeatonalización de la calle Mayor y la transformación de la avenida Zugazarte. Además, recientemente hemos firmado un convenio con la Diputación de Vizcaya también para poner en marcha Getxo Bici, Vizcaya Bici, el servicio público de alquiler de bicicletas con 120 bicis activas distribuidas en 25 estaciones de Getxo. Se trata, en definitiva, de ofrecer otra manera de transporte sostenible, seguro y saludable, poniendo en el centro a las personas. Irisgarritasunari eta mugikortasunari dagokienez, ere bihurtu gara lehentasuna ematen. Eta bulebar zoragarri hau, Bilbo, Erandio, Leioa eta Getxo lotzen dituena, hau da, Bilbo handi metropolitar osoa lotzen duena, Bizkaiako erakundeetan elkarlanaren aritzen garen ezaugarri nagusia da, hots, lankidetza nabarmenaren ezaugarria. Baterako lanarena eta koordinatutako esfortzuen emaitza bat da. Funtsean, alkateok eta aldun nagusiak gure herritarrekin hartu dugun konpromisoa da. Gaur oso hurbileko errealitate gisa aurkezten duguna.